Gobernu irekietarako teknologiak aztertu ditugu aurtengo Euskara Bilduan. Gardentasuna, parte hartzea, lankidetza eta berrikuntza izan ditugu ahotan. Instituzioetan eta orokorrean gobernantzan dauden muga eta aukeretan jarri dugu arreta. Burujabetza teknologikoak, datu irekiek eta software libreak horretan izan dezakeen eragina aztertuz. Aurrera begira, urrats eta erronka interesgarriak jarri ditugu mai gainean eta aukera berri hauek aprobetxatzeko asmoa dugu. Mila esker beste urte batez gurekin lankidetzan egon zareten guztioi. Material guztia bildu dugu gure web orrialdean.